www.radiogorgia.info. Eta hogei garren urtean, Nafarroan 10 pertsona hil ziren lan istripuan. Ego Euskal Herri mailan guztira 76 izan dira hildakoak, hoien artean Joaquin Beltran, oraindik Zaldibarko zabortegian lurperatuta dago. Hortaz gain, beste 28 lagun gutxienez hil dira amiantoarekin lotutako gaixotasunen ondorioz, eta gaur egun oraindik ez dakigu pandemia honetan zenba pertsona hil diren lanpostuan koronavirusa kutsatzeagatik. Heriotz guzti hauek saihestu ahal izango ziren neurri eraginkorrak hartuta, baina azken urtetako errealitatea kontrakoa da. 2012-tik ona Nafarroan laneko ezbeharrak 150 igo dira. Azken hamarkadan 150 pertsona baino gehiago hil dira beren postuan, eta prebentzio legea onartu zenetik 25 urte pasairen honetan, urtero enpresek 1.000.000 euro baino gehiago pilatzen dituzte hau ez betetzeagatik ordaindu beharreko isunetan, eta lan istripuen 140 gertatzen da segurtasun neurri faltagatik. Patronalak erreforma laboralak baliatzen ditu lan baldintzak okertzeko, eta jartzen ditu irabazi ekonomikoak langileen segurtasunaren gainetik. Eta gainera oso eroso dago, Nafarroko gobernuak beste aldera begiratzen duelako eta uko egiten diolako enpresa buruen interesen kontra doan neurririk hartzeari. Elkarrizketa sozialarekin hautsi behar dela, ez eraginkorra delako, erabat klientelarra, 2008-tik onara 10.000.000 euro baino gehiago eman zaizkie bertan parte hartzen duten eragilei, patronala bera barne, eta horrek ez du inolaz ere balio izan azken urtetako lan ezbeharren igoera saihesteko. Eta hortaz gain, eskatzen dugu ere Lan Osasun Institutoko eta Lan Inspekzioko plantillak 50 lagunekin indartzea, ezin delako 15 ikuskarirekin eta 28 teknikarirekin Nafarroako langileria guztiaren lan baldintzak kontrolatu. Eta hortarako beharrezkoa da eta derrigorrezkoa da parlamentu honek 2018an onartu zuen bezala, lan ikuskaritzaren transferentzia lortzea, oraindik estatu mailako kompetentzia den honetan. Egoera honetan eta zifra hauekin mai gainean argi geratzen da prekarietatea eta lan osasunaren prebentzioko lanetan gobernuetatik ezartzen diren neurriak ez direla efizienteak, eta hori trasladatu nahi diegu gaur gobernuei. Horrekin batera, 4 neurri exigitzen diegu, enpresen gaineko kontrola benetakoa izatea eta egotea jarraipen bat lan osasunaren arloan. Bestetik, mutua eta prebentzio zerbitzuak publifikatzea, argi geratu bai da, gainera pandemia honetan ez dutela lanik egin honen pandemiaren barruan. Hirugarrena, kontratu publikoetan parte hartzen duten enpresei prebentzio arloan zehapenak izan baldin badituzte debekatzea, enpresa hauen parte hartzea, eta azkenik lan zentro guztietan psikosozial ebaluaketak egitea eta honen jarripen bat egitea Nafarroako Lan Osasun eta Publikoaren institutoak.